Bai, Urko. Hemen izan nuen. Katu beltz madarikatua. Ikaratuta utzi ninduen. Haren begietako txispa gorriak. Eta zer? Ez dakit ba. Ikusi bazenituen katu beltzaren atzamarrak. Fu eginaz, raup aurpegira salto egin zidanean. Tximinizulotik sartu, eta sukaldeko leiotik iez joan zitzaidan. Zuk zer uste duzu ama? Katua dela ala. Sorgina. Jainkoak daki. Nik ere jakin behar dut ba. Laizter gainera. Urko, beti bezala, aizpurutxuko Burniolara joan zen. Tirikitauki, tirikitauki. Han egoten zen, Urola ibai ondoan zegoen lantokian, burnizko erramintak egiten. Tirikitauki bakoitzean, amaren hitzak gogoan izaten zituen. Urko, kontu zili. Bileko luze batetan sorgin batekin topo egiten baduzu, sorginak egiten duen itzala da makilaz kolpatu behar duzuna. Eta ez sorgina bera. Tirikitauki. Burniolako lanak bukatu eta baserri bidetik zetorrela, Urkok oraindik amaren azken oharrak zebilzkin buruen. Gau ilunez bazabiltza menditik zehar, kontuz seme, ez behintzat bileretik irten. Bestela, sorginak agertuko zaizkizu eta Urko, zureak egin duena, ala da jainkoa. Beste norbait, ikaratu egingo zen baina, gure ipuineko mutil gaztea, txistua joz zetorren Urola ibai ertzetik. Badaki, hemen biltzen dira gauero baliarako zenbat sorgin. Eta, ziur nago, horien artean aurkitu baiet, gure ama izutzen duen katu beltz beldurgarria. Une hartan bertan, sorginen irrintziak eta oiuak entzun zituen. Hemen ditugula. Eta raup, zubi azpian izkutatu zen. Eta han egon zen, zubi gaineko sorginen berriketak entzunaz. Azkelarrera joateko ordua. Bai, neska, hala ben. Ia ba, esan ditzagun sekretuzko hitzorrinduak. Jupa, la birulena, jupa beti, odei guztien azpitik, sasi guztien gainetik. La birulena, jupa beti, odei guztien azpitik, sasi guztien gainetik. Errekaren gulu-guluek, ez zioten Urkori sorginen hitzak nahi bezin argi entzuten utzi. Ez dut garbi entzun. Hala ere, berriro entzuteko aukera izan zuen. La birulena, jupa beti, odei guztien azpitik, sasi guztien gainetik. La birulena, jupa beti, odei guztien azpitik, sasi guztien gainetik. Eta ura zen ura. Sorgin denak animalien itxura hartu eta egan joan ziren. Nora eta akelarrera. Hango zaldia eta basurdea. Hango akerra eta katu beltza. Bai, denen artean, katu beltza izan zen Urkok argien ikusi zuen animali sorgindua. Hor zeudenek, orain ikusiko duzu. Sorginei entzundako hitzak gogoratu nahi eta... Horra, ahaztu. Nola zen?
Hula bidulena hupa besi sasi guztien azpiki eta odei guztien gainetik. Hobe isilik egon balitz. Alderantziz gogoratu zituen sorgini entzundako hitzak eta zuk, handoa laurruko bera ere, egan eta egan sorginen atzetik. Baina, zozo eta birigarroen antzera. Noiz nahi jup, sasi eta sastraka denen artetik. Ai, hau aurpegiko mina. Arantzaz eta pintxoz beterik natorretxera. Ai. Gau hartan berriro ere, Urkoren amak katu beltzaren bisitatxoa izan zuen. Baina mutil gazteak ez zuen amari lagundu. Hobean pasazuen gau osoa, sasi eta sastraka denen arantzak gorputzetik kenduaz. Zer ama, berriz ere bai? Bai noski, hemen izan da gaueroko katu sorgindua. Eta ni oean. Zer egin? Ukondotik azkenengo arantzak atera eta errekara joan zen. Ilunarekin batera, handatozela auzoko sorginak. Oraingo honetan bai. Oraingo honetan erne egongo naiz. Gaur, atzo eta bihar, egunez har eta gauez gazte. Oik izan ziren sorginen gau hartako hitzak. Eta nola eta zergatik inork ezin esan, baina Urko garrasik hasi zen bere zuripeko gordelekutik. Egunez har eta gauez gazte. Eta katu beltza egun sentir arte. Ai! Nor nago hemen? Nor zitzegin du? Nor dabil zubitetik? Oiuka eta garrasika. Zuripera jetxi ziren eta lepotik helduaz, errekako uretan iton nahi izan zuten Urko gaztea. Matuti arte, ibaian sartu eta atera ibili zuten. Goiz hartakoak, ez ziren nola nahiko kontuak. Zer ama, bart ere bai? Nola ez ba? Jesus? Egon lasai ama, egon lasai. Jesus? Urko egun hartan, ez zen aizpurutxuko burniolara joan. Ilundu da ama, eta zu nire gelako era. Nik egingo ditut etxeko lan guztiak, eta nik hartuko dut zure itxura. Eta hori xebera egin zuen Urkok. Soinean, amaren erropak jantzi, eta sutondoko aulkian eseri zen. Buruko zapitxuri eta guzti, artilezko galtzerdia josten egongo balitz bezala. Elizdorreko ordulariak, gaueko 12ak jozituenean. Gaueroko katu beltza sartu zen tximini zulotik. Eta miau, sukaldean ari zen jostu, ikaratu nahi izan zuen baina, alferrik. Berean jarraitzen zuen amaren jantziaz maskaratutako gazteak. Eta katuak bai laster zerbaitan zeman. Begien aurrean zedukan ura, ez zen beste gauetako Andrea. Beltxarana zen haren aurpegiko bizarra, eta hala esan zion. Miau, gizona izan, eta galtzerdiak josten. Miau. Eta zer, katua izan eta berriketan? Eta sutondoko borduntzi hartu eta kolpe, erdilik utzi zuen katu beltz sorgindua. Hartzekoak hartu dituk eta, ea, kanpora. Sukaldeko leiotik barazara bota zuen.
gure amaizutzekoak joango zitzaizkion horregatixe. Bai, noski. Hurrengo egunetan, errenka eta hanka motxetan ibili zen auzotik, bere gona gorri motx eta guzti, aizpurutxuko atxo zaharren.